Kaixo, lehenengo maila, zaudete prest ongi ongi pasatzeko nirekin? Begira, ekarri dizuet jarduera bat, nik uste dut piloa gustatuko zaitzuela. Bai, begira, egingo dugu pompen bidezko zuge luze bat. Bai, saiatuko gara bintzat, eh? Orduan, horretarako erakutsiko dizkizuet materialak, bai? Behar dugu urbotia bat, haundi horietakoa, bai? Tela satitxo bat, bai, fina bada hobeto, bai, ba, etxetik duzuten edo zein, bai, kamiseta edo horrelako zerbait, zarra, cinta karrozera, deitzen zaiona, bai, eta fairi edo saboia, ni gomendatzen dizuet hobeto fairi, bai, hobeto irtetzen delako. Orduan, orain erakutsiko dizuet pausos pauso, nola sortzen dugun, bai, gure materiala pompak egiteko, bai. Bale, lehenengo eta behin hartuko dugu edalontzia, bai? Urez betoko dugu bi aldiz, eta borrotzen dugu bolera, bai? Ikusten duzute, nik ere ja badut prest. Gero hartzen dugu fairi, eta betetzen dugu gutxi gora bera edalontzia erdia edo horrela, bai? Eta botatzen dugu bolera berriro. Gero nahi baduzute, bai, nahaztatzen duzute guztia, bai, edo atzamarrarekin, edo etxean duzuten koilara batekin edo dos. Bai? Eta gero, prestatzen dugu urbotia. Ikusten duzuten bezala, moztu egin dugu. Bai? Gutxi gora bera erditik edo pixka bat gutxiago. Bai, hau da eredu bat. Eta, tela satitxoarekin, bai? Jartzen dugu, zabali dagoen, bai? Zuloan, estaltzeko, begira. Ikusten duzute? Eta gero, esan dugun, zinta, karratzera edo zinta izlantarekin, lotzen dugu ongi, bai, ez? Soltatzeko, bai, tela satia. Ikusten duzute? Zin ongi egeratu den? Bueno, horrelako zerbait, gutxo gora bera, eh? Eta gero, zer egin bardugu, babegiratu, alde honetatik, bai, sartzen dugu bolera. Ea ba, horrela egiten dugu, bai, hiru bat aldiz, edo gehiago, eta gero, edaten dugun, bai, ekutik, egingo dugu putz. A ber, Ongi, bai, gustuko duzute zuen sugea, hori bai, familia, ni gomendatzen dizuet, bai, balkoian egita, bestelan etxe guztia, blai, utziko zaituzte, bai, agur lagunak!